ni Peru naz, Arrasatearra eta bateri jolia naz, untzataldean. Ni Josune naiz, untzataldeko abeslari eta trikitilaia eta Itziartik edo Lasturtik erdi betikan nator. Kaixo, ni Uxue naiz, erranikoa eta untzan panderoa jotzen dut eta abesten dut. Ni Aitor Bizi naiz, hernanikoa naiz eta untzataldean biolina jotzen. Kasu honetan, Gipuzkoako bakoitza punta batekoa gehala. Batzeko eta bilera bitxeko eta beti dokola zeltasun plus bat edo... Aukeratu inbar da, ez? Nun? Aldi bat etzean. Gaur, Osaiatu, eta unein niten deba adibidez. Ni Aitzol naiz, untzataldeko gitarista eta ataundarra. Ni Inar naiz, ataundarra, eta bajista naiz, gitarista nahi baita. Euskal Herrixan olako gaztetxe zirkuito onbixe egotia, ez? Eta apur bat musika mundu ofizial eta hegemonikotikat dauzena alternatiba. Nik bai igual batzutan hartzen dut lekzio bezala ere bai, ez? Gu hasi ginen gaztetxetan dola jotzen, da gero etorri zegun aukera guzti hau esango dugu, baina nahi gustatzen zait tarteka gaztetxeta bueltatzea eta gogoratzeko, ez? Eta gure burua... Hortik gatoz, gu hori geha, eta beste eszenario handigotan jotzen badu ere, bada lekzio bat, nire ditzen zait. Eta zait oso importantea dela gure agendan gaztetxea egotea. Guretzat Deabrua Garakin hastea, bai da berezi xao badalako zubi bat iteun kantan ikusten. Lehenengo diskako toke batzu bazka, baina baita bigarrenak bai antzekotasun badazka matiz batzuk orduan zubiko kanta bat izela. Parte kontzertu gorra hastea gomeni da. Eta kontzerta indarrakin hastea. Halako mezu gorra da. Furgonetan. Tute, jolazten du. Segun, ez? Baldin badaude... Ez da, batzutan juten geha bakoitza bere bolara eta lo, beste batzutan izketan. Generalean, atzean eseitzen dianak, gehanak juten geha lo, eta aurrian eseitzen zidatenak. Bai, bat DJ lanetan. Lehi bajetxi, musikatu. Claro que sí.
sorpresan, eta guk ere espero ez genuen momentu baten, edo ez dakit nola esan. Baina nik uste jungerala pixkat kontzertuekin, denborakin pixkat asimilatzen ez, eta orain aldapan gora ez da beste kantu bat bezala, baina bai guk beste normalidade handiagoakin hartzen dugu. Herriro galduta, gabiltza, aurrean marka, ezin da ulertu, aurrean, daukagun mapa bengo entzuen. Denak emate izuela zerbait diferentea. Berezitasun nahi hori da, kontzertu bakoitzak oken magia hori, eta gero atako da hobeto okarrago, baina kontzertu bakoitzen ikuste berezi dela. Eta hori bizitzea, azkenen, motivazio horrekin juten gara kontzertuta, aber ze tokatzean, bai. Merkaduntza ilusioa bat. Ikasketa prozesu bat. Irribarrea. Bizkaia. Untza aukera bat da. Familia bat.